Kaixo berriz ere arte eskolatik. 5. tutorial honetan, 3. tutorialean egin genuen ariketa bera landuko dugu. Hau da, itzalak egingo ditugu berriz, baino kasu honetan objektuak naturaletik marraztuko ditugu. Naturaletik marrazteak esan nahi du, objektua zure aurrean egon behar duela fisikoki. Horretarako, papela, grafitoak, ezabagoma eta objektuak behar ditugu. Hala ere, naturaletik marraztu baino lehen, beste ariketatxo bat burutuko dugu. Zirkuloa, karratua eta zilindroa marraztuko ditugu plano moduan. Eta hemendik volumena emango diogu argi itzalak landuz. Ikasi dugun moduan, itzalak suabe ematen hasiko gara, eta pixkanaka ilunduz lortuko dugu objektuari volumena ematea. Adibidez, zirkulua esfera batean bihurtuko litzake. Forma geometrikoak landu ondoren, objektuekin lan egitera pasako gara. Zirkularen ordez, sagar bat, pelota bat, edo honelako forma duen edozein objektu hartuko dugu. Eta marraztu ondoren argi itzalak ematen hasiko gara. Gure kasuan, sagar batekin egingo dugu lan. Gogoratu itzalak suabe ematen hasi eta pixkanaka iluntzen joatea. Fijatu, argiak nondik ematen dion itzalak ematen hasi aurretik. Karratua lantzeko kaja bat hartuko dugu eredu. Edozeinek balio du. Luzegoa edo karratugoa, bakoitzak eskura daukana. Eta zilindroaren kasuan, botila bat erabiliko dugu. Objektu hauek lehenengoaren antzera landu behar dira. Aholku bezala, gomendatzen dugu hasieran objektuak osotasunean, hau da eskematikoki marraztea. Paperean ondo kokatu ahal izateko. Gero pixkanaka detaileak lantzen joango gara. Hurrengo tutoriala aurrei zuzendua izango da berriz ere. Eta bertan, orbanen bidez, irudimena landuz beraien marrazkiak egin beharko dituzte. Gogoratu berriz ere marrazkiak bidali ditzazkezuela gure webgunean zintzilikatzeko. Horretarako helbidea zoomartesk@gmail.com. Mila esker, hurrengora arte!